Holango aritoketan ibiltzen ziren arituak zenbat ekitaldi edo zenbat aguantetan eben. Holango saio asko inezkero? Bai, ona izen ezkero, por ejemplo, neke Kastaino, honen aukino banak horrek 6 aguantu zituen. Baina normaline 3 edo 4, ze bestie, besti be, kontrarizu be, 3 kilon, por ejemplo, badaz, edo 3 tamarrein, fisure jutezan da. Eiken badabe, areke, bestik 3 hasi badau, akia zeba malizu. Da honek beti 3 hasi dituan, 5 arte, da gero 5 nien, neupe, hori zeatik saldu nuan, 5 tope, 5 joko initu ni, baina normalien, lehengoko joko aldizen bebatzuk, goaitzen da eta gehiago, behin galdu ezkero, gatsa da atzereikie. Gero, luzeru nuki bidi. Uste bizen edo, deskantzu neuki, astu teuki, beste gaztie bategaz atzera barri doe, postu tipini, eta orduan. Baina ostantzien, segidun izetekuen, urte baten barrune nik enitu modun joko bitxe izetekun zera, 4 edo 5. Bai.